Pixka bat azalpen bat emateko liburuaren nondik norakoak, 1025 aipatzen da, ez? 1025-en, lehen esan duen bezala, monastegi bat, bai? Eta 4 leku izen, besteik ez, 4 leku izen. Agertzen, hemen ikusten duzue, hau da kripta, 1025-eko kripta, esan detena hori agertzen da. 1217, ia bai agertzen die dozena bat baserri. Gaur egun ondioaren indarrean daudenak, ia gehienak. Dozena bat baserri bai agertzen die 1217. 1260 urte gutxi hortan dozenatik 20ra osatzen die. 20 baserri. 1615, lehen aipatu da data hori, atzo bere burujabetasuna lortu zuenean, 23 bat ola bakarrik, oso gutxi aldatu zen kopurua. 1881, askoz gehiago, bare? Usted, 31 eta 31. 31 Altzoazpi eta 31 Altzo Muino. Buruz baino. Bai, 31 eta 31. Badakizue pixka bat Altzoazpi, Altzo Muinoren banaketaren nondik norakoa, ezta? Irisoloko errekak bereizten ditu Altzoazpi eta Altzo Muino. Errekaz, hemen dibegi dauka eskubi, Altzoazpi eta errekaz ezkerrea Altzo Muino. Baina garai hortan pare-parean zauden, 21 eta 31. Eta gero pixka bat, liburuaren kontaketa edo hemen, 2000 urte baino lehentxo amaitzen da, gaur egungo etxeen historiak eta aipamenik ez da egiten da pixka bat, gare batekoak ez da. Eta orduan, liburua jasoko die gutxi gora bera, 60 bat baserriren aipamenak, eta 15 bat etxe ere bai. 15 bat etxe, baserrik etziena, baina aspaldiko dien etxeak, edo gutxienez, 80 bat urte dituzten etxeak. Horiek jasoko dira. Hau zautzen dezu da? Aizpe. Eta hau, borda. Zergatik bi baserrik, oso modu argian agertzen dalako nagusi izan eta maizter izan. Markatu. Aizpekoak nagusiak ziren eta bordakoak maizterrak. Villafuertesko kondearen maizterrak ziren. Eta oso gordin agertzen da banaketa hori. Hasteko errenta ordaindu behar izaten zen, eta errenta ordaintzeko oso modu bereziak zeuden. Lehenengo garitan, nolabait gariaren bidez ditzezan ordainketa, eta kapoiak ere bai, naiz eta etxen kapoik ez euki, kapoiak erosten zituzten azokan, eta gero nagusiari zeak eman, kapoiak eman. Eta hori oso presente dago Altzon, eta Altzon ere ikarri ikusten da, etxe batzuk baziela, beste baserri askoren jabe zienak. Adibidez, Arretxe, Etxeberri, Aizpea, Artzadun bitarte, Zuaznabar Barrena, Legarra, horiek nagusia ziren, eta horiek beste baserri batzuk ere beraien menpe izate zituzten. Eta badago kaso bat, Altzoa torri zienak, bizizien beste aizarna, lehen uste biziziela, eta torri zien, maizterrak zien eta baldintzak oso txarrak zielako. Etxea hona zen, baina nagusiaren baldintzak oso gorrak zien. Pentsatzazue, sortz baserrian ekoizten zutenaren erdia nagusiari eman behar izaten zioten.
40 litro esne sortze balen bazituen egunean, 20 nagusiarentzat. Dozena bat arrautza sortze balen bazuen, dozena erdie nagusiarentzat. Orduan, itxogarri omentzan, hango egoera, eta orduan, altzoa etorri ziren, baserri eskasagoa zen, baina baldintza behintzat askoz hobeak ziren. Hau ere bai, mindegia edo etxe luze eta legarra. Maizterra eta nagusia askotan, esan diteke, altzoko baserri gehienak nik uste denak, hasieran bizitza batekoak ziela, bizitza bakarra. Talako batean, nagusik, etekin gehiago ateatzeko, baitez ditun, etxeak zatitu erdibanatu. Batzutan gailurretik bera edo ezker eskubi. Eta orduan, lehen bizitzalekuan bi bizitzen jartzen ziren, eta nagusiarentzat etekin gehiago. Eta nagusi askotan, etxe horretiken, potentzan beste leku batetara, edo beste herri batetara. Baina, baserria, bi zati, bi morroi ez, bi maizter, eta etekin gehiago. Beste kasu batzutan, nagusiak, etxeko nagusiak, zati txiki bat ematen zion maizterrari. Orduan hori da adibidez, legarrako kasua, eta legarra etxe importantea zen, legarraren ziren 3-4 etxe, altzoko, legarra etxe berri, urki, arpusitare bai dituzte, eta 3-4 etxe zituen legarrako. Orduan, nagusiak hartu zuen berezako zatirik onena, eta beste zatitxo bat eman zion maizterrari. Eta sarrera ere, nagusiaren etxetiken sartu berri zaten zuen, gero ikuinu ez dakinun, ganbara ez dakinun, ikera berrizko laberinto bat, eta bitarten, behar geratzen zen, onenarekin. Antzeko gauzak etatzen da goikotxen ere. Goikotxeko banaketa oso celebrea da. Eta nire garbi ikusten da, nagusiaren aldea zein da, eta maizterraren aldea zein da. Hau zagutzen dezue, arrezki hau? Kondeko errota edo kondearen errota edo. Eta hau? Oiez. Bueno, pixka bat jarriko ezkizuet bi hauek, garai bateko, azaldu da pixka bat, garai bateko ogibideak. Ogibidea, zer topatzen dugu, azkeneko 200 urte hauetan, altzoko biztanleek zer lanbide zuten, zer lan egiten zuten. Garbi dago, arras aldatuta dagoela, panorama hori, ikazkinak ziren batzuk, arginak asko, eta ere, elizak eta etxeak eta etxe zituztenak, errotariak, hori kaskasi bantxe arte egon denak, errotariak, teilak egiten zituztenak, eta ipintzako hortan zan, teileri gorri edo uste zala, teilak egiten zituztenak, teileriak, basomutilak, noski. Mehatzariak, altzon garrantzia handi egokizun, horre egon da Kaolin ederko mehategia, eta segur asko zuen guraso batek gauestek, lan egin oantxe arte, lanbide importante zen. Apaiz asko joaten ziren, apaiz, monja ere bai, asko, baserritarz esanik ez, hartzai, atzerria, inok uste du baino jende gehiago juten zen altzotiken, eta pentsatzen beste herritari bai, oain, badirudi, kexatu iten gara, eta askotan ez dakei zer, etorkinek etorzen delako, baina hartutan asko dago, Ameriketara, Kanadara, eta bateak Kubara, hola jundako asko. Karobiak ere garrantzia handia zuten, eta
ganadu tratanteak, eta uztargileak, altzo maziren bi uztargile bintzat zona handiko. Hau, bakarmata izatuko zuen igual, hau da elosegiko aldalur. Jose aldalur gero elosegitiken aldabarra juntzien. Eta hemen ikusten duzu uztarrekin, hori zan elosegiko uztargilea, eta beste bat legarren zan baita ere Juanito Saizar, Itxabe, uztargile lanak, eta oso kuriosoa da, uztarrik eta nola egiten zituzten. Gaur baino patxara gehiagokin, hartu iriparea edo behiparea, eta mendiken legarra baino. Legarreko Juanitok, neurrik ondo hartu, adar baita neurrik ondo hartu, egurre, bere marrazkik da bere gauzak egin, neurrira uztarria egin, eta dena kontentu. Uztargilare bai, eta baserritarrak ere bai. Hoi ez den pixka bat, lanbiderik nagusienak. Hau zer dara iruditzen zuen, jakarmatu badaki, hau da ezkontza bat, eta hemen daude, arratxikok eta hartzaun bitartekok ezkontza, eta, baten lehen esan du zaiak, Davidek, ezkontza nik ez ditut aztertu, maitasuna zen leku izan zuen, eta zergatik ezkondu ziren, da noren aginduz ezkondu ziren, da hori ez dut aztertu. Aztertuten bakarra da, nola gertatzen ziren ezkontza horiek. Nongo, norekin ezkontzen ziren, eta hori, altzon bezala pentsatzen dut, beste herri askotan denatan, ezkontzak oso gertukoak zirela. Hamarretik 8 altzokokin ezkontzen ziren, altzokokin ezkontzen zen. Eta orduan hemen ekarri zuetolako apunte txiki bat, adibidez, etxe luzekoa, Lizabala egira, baino parez pare daude. Etxe luzekoa, Lizabala egin. Bordaberrikoa goiko txekin, gora eta bera daude. Artzaun, leharrekoekin, artzaun, elusutakoekin, elosegikoekin. Arretxe, artzaun bitarrekoekin. Olazabal berrikoekin. Sasien, ibizorokoekin. Bordatxuri, etxe berrikoekin. Jauriko egin etxe berrikein, etxe berri iriarte etxe berrikein. Aldaio Zuaz Navarrekin, Mendizabal ipintzakein, Arzan bitarte Izagirrekin, ipintza bitarte Oiarbidekein, hola, etengabe, sarea etengabea da, badago kasoren bat, baimen berezi eskatu zitzaiona atxesantu edo oizkoari edo lehengusukin ezkontzeko, badago kaso berezi bat. Oain dala 200 urte edo lagertautakoa. Orduan, hori, herri guztitakoa izango da, altzomentza bai. Eta, hau ikusten duzu, esan ez da izan ikusten da pixka bat, nola ospatzen zituzten ezkontza horiek. Nola ospatzen zituzten. Esan behar da, oso garai hartan ere, festazaleak zirela, oso festazaleak zirela. Hemen kontatuko izuet, pixka bat, Zuaznabar Barrenako Antxonik, Jose Manuelen amak, kontautako historia. Bere grazekin ez da kontatu, baina kontatuko izuet. Sobrare ezkondu ziren, neska, Andregaiak aldabakoa zen, eta mutila zen lizartzakoa. Horiek ez ziren, sobrare piskat urrundu ziren, modernak izango ziren. Eta, hori, lehen da biziko golpea, kiston tropa aldabara. Kiston koadella aldabara. Aldabar, zer txekorriko bena hil, etxeko Andregaien baserrin, txekorriko bena hil, da bion, jota fuego festan. Bi egune bukeu dagoen, hartu arreoa, askotan duzun duzu ezkontzako arreoa, hartu arreoa gurti baten, kabitz balen bazan baten, eta ez balen bazan kabitzen bi gurditan hartu arreoa,
Eta arre hortan ematen mentzituzten denetarik, mantak, maindirek, marmitek, tertzak, gauza guztik hartu, eta alda batik Lizartzara, orduan etorriko ziren. Alda batik alegia, eta alegitik altzoa, altzazpitibarrena, eta ipintzako hortan beti gura zatoztela, zuaz nabarretiken hotxa entzuten metzan, triki bezala bezala, horreko krikateko bat, sirena bat bezala entzuten metzan, eta zerra, eta hori ezkonkido, denak izton tropa atzutin zutela, eta biri parekin, da hotxa bereziki atatzen omen zuen, bereziki jartzen omen ziren gurdiari, gara hartan gurdi zorrotzak edo nola baizien burnizko eta egurre izaten zen, eta ardatzak eta dena egurrezkoa, eta orduan ematen zen erretxine, ardatzen bueltan erretxine, hotxa atea zezan, eta hotx horrekin adierazten zuten bazetoztela. Eta orduan, hori ikusten zutenean, Zuaz Nabarreko, hartu maie eta bere erarik eta bere janarikin eta arraz haien gara. Gelditu iriparea, gelditu dena, janda eran majo, soinu jodegatea soinue, dantzan fuego, eta han saio irako, atzea urrengoan. Eta Lizartzan gauza bera. Ez dakit txekorra hilko zuten, o txerria, seguro Dinamarkatik itzotela ekartzen aragie, hori seguro, eta segi beste bideon festan. Orduan, hoxe, olakoak. Hau, ez da altzokoa, internetetik hartu dut, ez dakit. Baina, historia hori, kontatu edo historia hori, kalkulatu 100 urte, 120 urte. Antxonik, ezakoa, Zuaz Nabar barrenakoa, hemen askok ezagutu zenuten, eta, arek neska txiki ezala ikusitakoa eta kontatzen zuena. Bueno, oan pixka bat kontatuko dizuet, beste fenomeno bat, referentzia bat oso importantea, zana, eta zan azoka. Azoka, garai hartan, ia baserri guztietako, juten ziren larun batetan, Tolosako azokara. Eta beste batzuk, ez Tolosa bakarrik, baita ere Ordiziara, eta beste batzuk Legazpira, eta baita Irunea ere. Juten izan duzien azokara, baina oso ohikoa zen Tolosako azokara jutea. Eta nola juten ziren? Normalen, larun batetan normalen, badaude kaso berezi batzuk baino, normalen emakumea juten zen, etxeko Andrea juten zen azokara. Eta, noski, eramaten zituen, etxen zauden gauzak saltzeko. Arrautzak, oilaskok, sagarrak, gazten denboran gaztaina, eta noski oso importantea zen, Tolosako azoka, han zuzeneko salmenta, kilometro zero eta hori denak aspaldi metatuta zituzten hauek, eta hartutako diruarekin, Tolosan eosiko zuten aste guztiako behar zutena, olioa, aragie, ez dakiz zer, eta txintxo, zesto kargatu berriz, eta etxea. Hori izaten zen, larun batetan eta gehienetan emakumeek egin zutena. Baina, azoka bazoken baita ere beste bersio bat. Eta astelenetan izaten zen, ganadu azoka Tolosan. Eta ganadu azokara normalen juten ziren gizonezkoak. Eta ibilera oso desberdin izan. Hasteko denak ez ditut esango, denak olazinik ez dut esango, baina kontatu gutena egidala, bai. Hasteko altzotik Aleirriko errotara. Aleirriko errotan, amaiketako eharra. Amaiketako hain, eta ondo jarri humore eharrakin, Tolosako azokara. Tolosako azokara jun, han ikusiko zuten ganadue, ez dakiz ikusiko zuten, nena goztuen bizat jirabiran bat, eta bazkaltzea. Tolosako restauranten batea, bazkaldu erki, eta bazkal ondorenen, ez dakit berriro beste buelta matemago zuten, ganadue aldatu zan, nik ez dakiz egingo zan,
Eta hori dagoen, atxaleko zazpik aldea, zazpiterdik aldea, Tolosatik alegia. Alegin arategia jun, txuleta bat eosi, hartu txuleta eta hilarionea. Hilarionea zan taberna. Ricardonea, bai, Ricardonea. Eta, bueno, earkia faldu, eta hasi sei deitu, eta etxea. Eune jarrita, eune zauta. Orduan, bueno, hori azokara, bi modu ezberdinetara. Bueno. Bueno, laizte bukatzea. Bueno, hau ere zalantzari gabe lanbidea zan, emakume egiten zuten lanbidea. Lanez gain oso funtzio importantea betetzen zuna baita ere, azkelo zenbat kontu eta zenbait bitxikeri, horren sozializazioko oso gune importantea izango zen, baina pixka da azpimarratu nahi dut uraren fenomenoa edo uraren garrantzia. Gaur egun, boteia zapaldu eta nahiko ura badaukagu, eta oso zoriontsu bizigea, alde hortatik, baina garai baten etzan hori gertatzen. Ez dakit horatzetik ikusiko dan, baina hor ikusten duzue buru gainen nola dakarren ontzi bat. Garai baten altzoko baserretan inun etxon urik. Inun. Orduan, urbile, junberri zaten zuen, 200 metro, 500 metro, edo kilometro batetara. Orduan, ekarrin behar da. Bera jun, hartu hori, eta etorrin behar da etxea, eta ziur nago, gaur baino, hobetogo kudeatuko zutela, eta hor gutxiago gastatuko zutela, eta guztiak. Baina, baita ere, azpimarratu nahi pixka bat, iztegia, denok hemen zaten asko gogoratuko duzue, 2009 urtean, Maialen Lujanbio txapela irabazi zuenean, agurra, bukarak agurra, gogoratzen naiz lengua monen zapi gaineko gobaraz, gogoratzen naiz lengua monaz gaurko amazta alabaz, hola, asistuen agurra, ez da? Horren denok, izen bat ikasi datorri ginen, gobara, ez da? Bueno, hau ez da gobara, gobara zan, zapiak ematen zituzten ontzia. Zapiak eman eta garbituta ekartzen zituzten gobara. Honi, deitzen zaio urak hartzeko ontzi honi, suilla. Eta altzon batzuk, bordareko Jose Gare bidez, perra. Haiek perra deitzen ziotela. Beraz, iztegi aldetiken, begirazazue nolako aldaketak eta nolako mudantzak gertatu dien, pues hori. Bueno, pixkat azkartzen marrumarko dut. Bueno, eta baita ere, pasaizua kontatu behar dizue baita ere. Zergatik kontatu pasaizua, nola bait islatzen du lako, garai hartako bizimodua, islatzen du lako garai hartako pentsaera, garai hartako balioak islatzen ditu, eta ez du bakarrik, gure arbasoak oso kontalari hona zielako. Oso ondo hitz egiten zuten. Eta grazia handia zuten gauzak esplikatzeko garaian. Orduan, hemen kontatuko edena da Sasingo Mielek kontatua. Loli Orbegoz eurentzen elkarrizketa bat, 1998 meretzin, eta elkarrizketa hortan esaten du. Bueno, garai baten, lokazti ikeragarrik ziela altzon, lokatz asko zegoela. Eta, negua izango zen, eta, egur bile jundea. Neguako egurra faltako zuten, sultako egurra faltako zuten, asto hartu eta basoa. Bueno, basoa jun, kargatu astori, kakotan egurre jarri, eta traka-traka biden datorrela, astoa lokatzen da traka. Ez atzea eta ez aurrea. Guk askotan esaten dugu, ez txeok astoa lokatzetan, astoa
Zer egin egoera horren aurrean? Bueno, hartu pazientzia eta asto gainen zauzken egur guztik kendu, astoi alaretzen bentzen asto ateatzen, sartu aston azpin, bizkarragin lagundu astoa lokatzetetik ateatzen, eta behin ateazunen, leku seguruko batea emak, lokatzik etzen leku batea, atzea, egur guztik kargatu, eta etxea. Eta dena kontentu, astoa kontentu, egurrek arrizulako eta jasoetzulako, eta bordarreko Sasingo Miguel ere, denbora gehixoke, baina aurreikusitako zeregine betezula, eta kontentu, lasai. Eta oain baia bukatzen dut, hau da argazki berri bat, Antxon Iztu eta kateatakoa, bide batez ohartuko zineten, hauko diapositibak eta argazkiak eta montajea nire eskutik aparte dindako beste norbertzen dela, Antxonen lagundu di beti bezala. Antxonen argazkia da hori, eta altzo islatzen da, eta bain, ariketa txiki bat jarri berri, zuezueke parte hartzen nahi dut, eta lehenko galdetu nuen, lehenko ostegunen udaletxen, altzok gaur egun zema biztanle dauzken, gaur egun. Zema dauzkiz, lareun da? Berrogei izan zen. Lareun da berrogei, gaur egun, Berrogeita zortzi izan zen nahi. Abenduaren hogeita. Bai, baina gaur egun, nik aldetuen gaur egun, eta gaur egun zortzi bat jaun diela, eta berreun da berrogei. Hori gaur egun. Bueno, zoritxarrez ez daukagu 1600 eta 15ko argazkirik, baina hau da, dokumentu hau da, altzo bere buru jabetasuna lortu zuenean, garaiko dokumentua. Dokumentu honek adierazten du. Eta nire galdera da. Eta zenbat biztanez dituen altzok 1615? Hortxe, igual. Bota zenbakia. Lareun da hogei. Gutxigo. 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 Gehiago. Ez, irurogeita? Gehiago. Bale, botako izuet, Botako izuet. 91. Baina oso berezia da dokumentu horrek esaten duena. Dokumentak hau esaten du hitzeziz. Hau ez dago latinez, baizik dago gazteleraz idatzita, eta 91 vecinos ciertos, de más de otros 4 dudosos, que se ha de liquidar si lo son o no lo son.